Onaino aldu beralbuen. Eure odoleko ire lapurtzera. Utzi sermoiak etzeski gustatzen eta. Dios! Nik ez dira sermoini botako. Nik abisu bat emango diat. Bota ba, bota! Orain arte, lasatar bakar bat ere ez sekula lokatzeta libili. Ia bile moduan, eta ali lasatarra nauk. Eta zer, eta? Ez diat utziko gure dioitura zikintzen. Iraitak ez diat utziko, eta neuk ere ez. Eta zer egin behar duzu ba, zer egin behar duzu ba? Itzulia di, rehabilitazio zentrura, edo... Edo zer? Edo ertzantzari deitzuko zioat. Beste retxea lapurretan, gau ez, latza etukarua gehoa, eurrek aukeratu.